Gure burua aurkeztu behar, ai baina zelako lana. Ninaz neska bat nahiko normala, korrikan badot afana. Ama aekan irakaslea, beti korrikaren gana. Baina baininaz kilometro bat egiteko gai ez dana. Ba niure pelen hasi nintzen ta, gero kilometro tropela. Gero Elizondo eta Lekitxon kilometrotza itzela. Kontutan hartuz Domekan Bilbon azkenengo esprina dela. Gaur konprobatu nahi dut oraindik forma honean nagoela. Baina maia naiz urretxuara, ta jarri nahi dut arretan. Lehenago hemen bizi nintzen ta, guain etortzen naiz tarteka. Nik eure pele gero Elizondo, agenda mapaz beteta. Obsesiboki jarraitzen nabil korrikako furgoneta. Obsesiboki jarraitzen nabil korrikako furgoneta. Jaioterria baren direa omete du. Eta orduan, hortxe, baba, egunkigarri izan da urepenen hastie, baina bakoitza gure da gure jaioterrian, bere jaioterrian hasti bere gurtia. Eta ia, haze jaioterrian hobea, korrika hasteko, korrikari hasi emateko. Begira nago, begira nago, beti neure musikari. Han badaukaguz, bukure pelen, deuki esan beste ardi. Errepidean tren geltokia, ehundaka arbola handi. Eta ganera etxe bakotsak proportzinoz taberna bi. Baina tabernan hasi ezkero, galduko gendun oreka. Musika utzi eta alborantz jarriko nuke arreta. Eta Gernikan hasi dadila, beraz gora aldaketa. Azken aldian gure herria oso modan dago eta. Ba nik urretxun astea nahi dut, izango baitzen polita. Gipuzkoan dago erdi xamarrik, ta behar genuke zita. Beti aekak baztertzen gaituk, eta dauka horren pinta. Aurtengo nere pasada gau ez da azkarrerik horrika. Gernika eta musika berez, errimua. Gernika eta musika dira, errimua kide berez. Ta gernikarrak nahiko txulito, dabiltz normala den legez. Arbola zar bat daukiela ta, dana lortzen gabe errez. Edo zein herri dazteko ona, baina noski Gernika ez. Eh.
aurten Bizkaian amaitzen da ta urretxu ezin inola. Eta musika ainda txikia guri ez diula asola. Gernika dugu txulito ugariz eta han modan kirola. Eta lekukoa izan da bila ipini duten arbola. Aizu badezu arbola eta jontze protagonismo zen. Zuen herriak garrantzitsuak iruditzen zaizkit hemen. Eta nik ere zati bat nahi det. Urretxun hasiz lehen bailen, ola jendeak ikasiko du urretxunun kokatzen den. Urretxukoa Iparragirren akordetan nazgan horaz. Idatzi eban bertzo eskaz bat behin Gernikako arboraz. Niri berdin deuz programazio guztiak pasata modaz. Korrika edo nun azten badabe, ni musikan aziko naz. Eta musikan azten bazara, etzara egongo aparte. Zure etxeti pasako gara guztiok harin jotake. Nik Gernika eta arbolai batoz, hemen sortu nahiko kalte. Ni neu bai bertan jaio nintzen bai, baina asko gaur ez dut maite. Gehiegi maite ez baduzuzuk, behartzaitut deskartatu. Musika edo urretxu ean, zer behar degun kantatu. Denok gustora gera gaitezen, bengo zeinez hainbat tratu. Musikan hasi Gernika pasa, eta urretxu mugatu. Denok etxean daukagu mapa edota horria. Ez dulako ibilbide, ez motzatan ez urria. Denok markatu ohi dugu atuaz bolingorria. Noiz pasatzen den korrika, baitain momentu larria. Igandean pasako da, egin nahian aldaria. Bilborentzat izango da esperientzia berria. Euskeraren alde bildu behar da gure herria. Euskeraren alde bildu behar da gure herria. Euskal Herrian zerutik pozik dabil arranoa. Bertatik ikusten baitu
benetan herri sanoa, eta ikusten duena, ni deskribatzera noa. Euskaltegiek dutela, erakusteko asmoa. Hortarako antolatzen da, sarritan berbodromoa. Ara joan zaitezte pozik, hartu kotxea edo kanoa. Euskeraz asko ikasi, jantzi txapela txanoa. Garrantzitsuena baita, euskaldun anonimoa. Berdin da Getxo, Gernika, Karrantza edo Gatika, hizkuntza handiagoak ari zaizkigu aginka. Euskera lurrak ber hartuz, doa zatika, zatika. Bidea egiten dugu, kantuan edo bertzokan. Ondo nabil, txarto nabil, ezin da ibili galdezka. Guztioan, guztion ahoan dago, gure hizkuntzaren soka, bestela alper alperrik egiten dugu korrika. Bestela alper alperrik egiten dugu korrika. Errepide handi bat, denaren bidea, atxetea ere da hor adibidea. Gero maitatzen dugu belarra lorea, ikusi nahi genuke guztian berdea. Horren aldez dugu deus egiten ordea. Busturi aldea da, nire eskualdea, nire eskualdea. Korrikagaz beteta, lepo errepidea. Oso kirolaria dugunez jendea, baina anegertu zen gorantz mendatea. Tan konturatu nintzen, enaiz, jada ez naiz gaztea. Tan konturatu nintzen, jada ez naiz gaztea. Korrikak ekarri du euria lokatza, tani komodona naiz, hori dut akatzan. Askoz ere gehiago maite dut ondartzan. Korrikaren zaidator onintzan maiatzan, olentzerok ekarri behar ditik atzan. Olentzerok ekarri behar ditik atzan. Ni naiz persona lasaia, ni naiz pertsona kabala, baina esan dut ondartza, asko gustatzen zaidala. Eguzkiak alda alaitzen nau, beste guztiok bezala. Kolorea ta loreak ez alda gauza normalan.
Popatik Andonia izpuru, popatik Peio Zabala, Euskal Meta Meteosat, ta iragarpen mundiala, eguzkia betirako lapurtu digute ala. Eguzkia betirako lapurtu digute ala. Goizero arnaz hartzen dut nire etxeko atean, eta berriro euria eguneroko katean. Oraindik euri gehiago eguraldiko partean, euria da kaleetan, ta euria da parkean. Madrilera joaten aiz, ta euria atakean. Uda berria heldu da, ta enago aldartean. Euskal Herria bizi da, nerbioi handi batean. Euskal Herria bizi da, nerbioi handi batean. Berriz harrapatu nau erderaz kantatzen, nigana etorri da gaur amaia zuzen. Baina arrazoi bat dut, esan nahi dut ozen, merienda egiteko aitzakia batzen. Larai, laralai, laralai, aitzakia batzen. Aitzakia edo ez, arrezazu aintzat. Goxoa egongo da, goxoa erabat. Tortilla egingo duzu, nola diren gauzak, zure erdal joerak badu alde hon bat. Larai, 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 badu alde hon bat. Pigarren aldia izango da jada, benetan nik maite dut barru hontan euskara. Baina pipertzen dabil irakaslea ara, berak ipula baino garratzagoa. Larai, laralai, laralai, garratzagoa da. Garratza omen naizta, ala esan dezuzuk. Egia da badauzkat horrelako batzuk. Ziur erderaz hitz gutxigo entzungo dizkizut, txuleta ekartzeko esaten badizut. Larai, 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 esaten badizut. Igorra aldatzea pentsatu jadanik, baina tortillalde artean gustora oraindik. Erderaz egiteko ez duzu arrautzarik, provokazioari erantzun diot nik. Larai, laralai, laralai, erantzun diot nik. Erdal kantetan nola zeran jardun, ez alduzu izan nahizuk euskal aldun. Beste tortilla bat nik enuke nahi lagun, ta euskerazko kantak ikasi ditzagun. Larai, larai, larai,
ikasi ditzagun. Eta orduan txarrena, goitik bera irakurri baidut orain dena, gustora entzungo dut honen azalpena, honen azalpena. Orionintzaren kontu, neren balantzea, zein gogorra zuretzat den konturatzea, obezenuen ezer ez konfiskatzea, ez konfiskatzea. Ez ara horren ona azalpenetako, lo pasatzen ditugu klase ordu asko, aguantatzen zaitugu guapoa zarelako, guapoa zarelako. Mobila hartu eta nik ekarri ona, guapoa naizela hor hau da zoriona, alde txardenek dute bere alde ona, bere alde ona. Tipo enrollatua zerala gainera, beti izaten dezu kontua eta zera, barkatua aizu Ander gehiegi enroiatzen zera, enroiatzen zera. Euskara ikasteko ez gogo ez erme, berme, zuarbelera begira eta gudanok erne, ta nola da euskaraz, baia kulo tiene, baia kulo tiene. Hortzeni ibili naiz esaldien bila, baia kulo tiene eta horrelako pila, erderaz egin duzu ekarri tortilla, ekarri tortilla. Zurekin nahi ditugu hainbeste bizipen, klasea utzietan parrandara irten, nazkatu egiten gera tortillak egiten, tortillak egiten. Dila egiteko ez daukat aztirik, euskera nola den benik kasi ez dakit, aditz bakarra dakit gustatzen zatzaizkit, gustatzen zatzaizkit. WhatsAppean argazkiak asko daude berez, Julio Iglesias bertan argazkian aldrebez, Ander es un puto plasta y todos lo sabéis, y todos lo sabéis. Harrituta zauzka gaur bion izkerak, utzi auta honitzari eman ja aukerak, erakusteko asko dauzkalako berak, dauzkalako berak. Karretila hartuta pasillotik sartu, gaur arte agertu gabe ez zara lotxatu, fotokopien bila gura parte hartu, baina justo gaur ez dut tonerra aldatu, baina justo gaur ez dut tonerra aldatu. Ba,
besteei eskatuz, nabil pausuz pausu, ega probatu nahi det, egidazu kasu, irakasle oso ona, izango zerazu, kurso intensibo bat emango aldidazu. Kurso intensibo bat emango aldidazu. Nahiago dut bainatu Bilboko errekan, eta benetan diot enabil brometan, ez duzu ezer egingo azterketa horretan, milagroak Lurdezen eta ez Aekan. Milagroak Lurdezen eta ez Aekan. Miraria lortuko dut lehenengoz aurten, ea badezakedan nik egarenaken. Ozpinduta zatoz zun, ala da izaten, erroiatua zinela komentzau zidaten. Erroiatua zinela komentzau zidaten. Enroiaturik ez dut nik niregan ezer, mingotz tratatzen ditut persona ta bazter. Enroiatu bat bada izena du Ander, berak prestauko dizu azterketa laster. Berak prestauko dizu azterketa laster. Anderrena joango nahi zartuko nau bapo, nota atera nahi dut ta irten galako, alare hortarako zerbaiten beharko, txuleta egin aldeike atariko orako. Txuleta egin aldeike atariko orako. Arotzelanak egiten, altzariak egiten irakatsiko nizu. Aditz horrekin oso ona naiz, badaukat hainbat bertute. Subjuntiboa ta ala, eta alera ikasten amaika urte. Arit arotz lanetan egingo nuke, nik diru apur baten truke. Ta altzariak egiten ere laster lagunduko nuke. Ta altzariak egiten ere laster lagunduko nuke. Nahiko erreza da erantzuna, da emango bazenigun. Nire etxean obretan nabil, ta orain ezin azkari dun. Hormak margotu behar nituzke, ez daukat gogo ez diru. Zure zaldiak esan dauana, hartuta zuzen segidu. Orain margotzen etorri zaitez, bestela ez prometidu. Ala egingo bazenit Mikel, elidake egingo gaitz, bertxoren batzuk idatz itzazu. Ni eta ni aldarte alaiz, ipiniko naiz beraz lagori, egin behartzen nuke maiz. Aiez barkatu,
Ai, ez barkatu, nastu naiz, pertsonaz garaiz. Zure irakasle nintzen lehen Mikel, baina dagoeneko emaiz. Historia hau duela asko, gertatu zen behar bada. Herri txikitxo ta kaldu baten, joateak zenbat zirrara. Han umetxo bat bizi zen eta gauari zion ikara. Bere izena zatzaizkigute eta oso jatorra da. Zatzaizkigute nahiko triste esan, ibiltzen zan nahiko torpe. Ala ez balitz akaso beste denok ginderra izkioke. Baina behin baten naiz eta izan, harremanetan hain torpe, neska gazte bat ezagututa, eman zizkion laulote. Zaizkibute neska arekin, hain gustura ta hain solte, kale eskinean aritzen dira, isilpean hain arlote. Lehen esan degu eman zizkion, neskari zenbait lote, eta nahi badu gaur beste hainbat eman diezazioke. Eta nahi badu gaur beste hainbat eman diezazioke. Korrikako girora, ez? Ja, lasten eta domekan dator girora. Erantzuna da relatiboa, ez da erantzun argia. Izan daitezke ehun buelta txiki, edo buelta bat handia. Zenbat buelta eman behar diren, hemendik kontatzen nago. Seguru nago duela la urte baino askoz gutxiago. Buelta desente izan litezke, alere jarri arreta. Bilbo honi ez egoerari eman behar zaio buelta. Bera sartuta ez irtetzeko, sekula Bilbo aldetik. Igual korrika egin behar dugu, oinez uraren gainetik. Korrika Bilbon sartuko da ta ibilbidea gogoan. Uran gainean egin aldugu edo bestela metroan. Edo bainatu egin gintezke, ibaian baita debalde. Guztirako presegon behar da, hemen euskeraren alde. Korrikarako enaiz helduko, bueltak emoteko garaiz. Ni ez paloitik txalo eginda, konforme geldituko naiz. Korrika dela ta albiste bat, postu nauena nahikoa. Zatzaizkibutek eraman gogo, irandean legurgoa.
lekukoarekin alai. Ginderra izkioni eskeni zion, baina berak ez zuen nahi. Zatzaizkigutek erango banu, lekuko hori atope. Euskaltegiko beste guztiok, pozik ginderra izkioke. Zatzaizkigute daukeratua, baina ezin naiz filotinko. Eskina baten musuka hasi eta ezen etorriko. Zatzaizkigute maite mindu da, maite mindu da ta punto. Lekukorik anez du hartuko, tani naiz horren lekuko. Zatzaizkigute, zatzaizkigute, aldadakigun bakarra. Maizuan Anderren antzera ez alda, tipoa plasta samarra. Babai Ander da nahiko plastata, horretan zenbat denbora. Euskera larrei entzuten dugu, tortilla jan bai gustora. Zatzaizkigute tipo jatorra, baina beti ala ote. Ileta gero zintzaizkiguten deituko omen diote. Denok dakigu Bilbon daudela, mila txoko, mila mundu. Bilboko mapan ordea eskara, aspaldian agertugu. Gainetik erabaki da, irla bat dela helburu. Barkatu baina hemen segiro, ze etxeta ze inguru. Ze auzo mota izan nahi dugun, guk erabaki nahi dugun. Guk erabaki nahi dugu. Eta korrika nolan datoren, igotira hainbat gradu. Hemen nahi dugu bizi buketan, esango dugu ondradu. Euskeraz bizi naia gainera, lekuko ontan diardu. Igande ontan korrikarekin, ilusioz joango garagu. Erabakian oinarria beti herriak izan behar du. Herriak izan behar du. Domekan zapatilekin joango gara korrikara, ta urrengo egunean berriro astelena. Urepeletik Bilborakoa, naizta izan den pasada. Ez daigun astu astelenean, ere ordela euskara. Nabaritu da aditz batzutan, badudala utxunean.
ez dut astuko, bizi izan dugun unea, beharrezkota eskertzekoa, hemengo indar gunea, hemengo indar sumea, saninazio bihurtu dadin, Bilboko arnaz gunea, Bilboko arnaz gunea. Korrikak izango du, igandean meta, baina euskerak ez du, lortua oreka. Saioan bukatzeko ardezagun beta, nietxera pozik noa, ta humorez beteta, zatzaizkigut erekin gelditu naiz eta.